Bereiziarren bakoitza bere aldetik, ezagutzen da jantzi direla zazpiak oial batetik. Guraiziakin bereiziarren bakoitza bere aldetik, ezagutzen da jantzi direla zazpiak oial batetik. Goenkale bere hortan utzi goaingo zuintzat eta hane bakarka hartuko zaitut. Hane badira gai batzuk pertsona batzuekin hitz egiten ez ditugunak edo saiesten ditugunak behintzat. Senideekin hitz egiten dugu gai batzuetaz eta beste batzuetaz ez, lagunekin berdin gai batzuetaz bai, beste batzuetaz ez, bikotean ere berdin, bikotekidearekin hitz egiten da gai batzuetaz, bestetaz ez. Eskatuko dizut, lehen bertsoan kanta ezazun, zuretzat senideekin hitz egiteko gai tabuak direnak, hitz egiten ez dituzun gai horiek senideekin. Bigarren bertsoan lagunekin hitz egiten ez dituzunak, edo hitz egiten ez duzuna, eta hirugarrenean zure bikotekidearekin hitz egiten ez duzu. Naiz eta hornitzen naizen, apuntez eta liburuz, ni ere beti ezin jardun, horren aldarte seguruz. Gabon garaira kolpetik, salto egin daiteke buruz. Familia bazkari bat, hartuta testu inguruz. Isiltasuna irentsi, oidet maiz azken segunduz, bestela joango gera, urrunduz eta urrunduz, mundu berri hau osatzen, delako lehengoko munduz. Asko ez dugu hitz egiten feminismoari buruz. Ta lagunekin mai bueltan, horren beste emendakin. Sarri askotan zerbeza bat, bihurtzen da jariakin. Itxura eman beharko, ta denok erdi ez jakin. Naizta gure etxeetan, baden
denok izan nahi genuke, festa giroan erregin, ez dugu sarria aipatzen, ta isiltzeari ekin, ez gaudela horren ondo, gure bikotearekin. Eta bikotean berriz, joaten dira mila froga, egunerokotasuna, bihurtu daiteke droga, hasiera ze polita, diamante eta lora, baina luzatzen joan eta aitzen da metafora. Zer esan ume txiki bat, etortzen bada ondora, jardunaldi luzatuan askotan errelebora. Batek ta gero besteak, txandaka berata gora, sarri ez dugu izaten, hitz egiteko denbora. Julio eta Irazu, puntu batzuk kantatuko izkizuet, puntu batzuk jarriko izkizuet, txandan erantzuteko, launa puntu dira, lehenengoa Juliori, ondoren zuri, Jesus Mari, horrela launa puntu, hoxe da, lehenengoa Julio. Zer moduz joan zaizu aurtengo udara, Zorionez jardun dut plazatik plazara, nola bersoz beterik daukadan ganbara, bersolarioko lapozi bizi gara. Festarik festa baina, zuentzako lana, baina hoi da gustora egin izan dana, zaldi bibila bona, ordizi arama, neri barrutik gustatzen zaidana. Alperrak zaretela entzun behar gero, Langile garenik ez baitute espero, plazatan ibiltzeko sendo eta bero, guk lan egiten dugu ia egunero. Bestetan egon behar kamera atzean, Eta grabatzen ditut bersoa heltzean, hemen bi badauzkagu dotorean txean, ea hobeto ikusten gaituzten etxean. Irazu omen dago sasoi honenean,
plaza nabaritzen dutune gorenean. Nervioso jartzen naiz hau datorrenean, gain hartzen didalako gehienean. Eta Julio Laister, ja 40 urte. Zazpigarren txapela hartu behar luke, edade hoi pasia daukagunez guke, beste 10 gehiokin zu orduntxe fuerte. Izana ote zeunden zaldibin aspaldi. Azkeneko alditik bada zenbait aldi, gaur berriz hemenago kontuak kontari, ze plazerraritzea zuentzat kantari. Eta azkenengoa, Isusmari. Esaten dute dala herri politena. Etorri berriek maiz esaten dutena, aita egin berritan dena zoramena, baino urte batzutan alda leike dena. Aneta Garazi, berriz binaka hartuko zaituztet, ofizio osatzeko. Microsoften Worden, badago ordenadorean, badago botoi bat atzera egiteko balio duna. Goran ezkerren, egoten da, botoia isakatu eta atzera egiten da, deshacer escritura edo da. Xaroik esan dit, idazketa desegin. Dala euskeraz, botoi hori, idazketa desegin botoia. Eta ondoan badauka beste botoi bat, aurrera egiteko edo erabiltzen dana balioduna idazketa berregin. Zu Garazi, desegin botoia izango zea. Beti atzera begira, iraganera begira, beti lehen egindako horiek konpondu nahian. Hane izango da berregin botoia, beti aurrera, beti etorkizunera begira jartzen dena. Iragana askotan daiteke desia, non ote da bizitzan atzerantz gezia. Haurtzaroko denbora hain zen berezia, dena zen zoriona ta inozentzia. Baina nik haurtzaroa zori esan ezin, Garazi bizi degu dena hain desberdin. Bizitzan dena ezin da egin horren fin, gaizki atera dena hobe da berregin. Banik lengo denborak hartuko nituzke, ikasten egin ditugu horren beste urte.
dena ilusioa, ta gero ze uste, gehiegi jakitea, txarra danik uste. Atzera begirako zure perspektiba, neri sortzen didana aski sokatira. Aurrera egitea da nere desira, beti ezin da bizi atzera begira. Baina gutako asko ari gara hortan, nahi genuken horrekin, hor beti borrokan. Aurrera begira hor, geldiegotekotan, baina esperantza hori antzu da askotan. Beti ezin da lotu atzoko hiltzera, horrela iritsiko baigera hiltzera. Ezpazera ausartzen lasai ariz aritzera, uste dut zugarazi zartzen ari zera. Ez dut sartu nahi, ez dut bihurtu atxoa, gauetan amesten dut nik beti atzoa. Nahi dut oean sartu ta izaraz jasoa, sarri faltan botatzen dut aman altzoa. Amak egin zintuen noizbait oinordeko, eta bere altzoan zinak ezorteko. Nik begiratu nahi dut aurrera hobeto, ta desiatzen nago atxo izateko. Berez konpartitzen dut zure perspektiba, ezin garela bizi atzera begira. Ai, baina gaur egungo irudiei tira, mundua zaborrera joaten ari da. Bai eta ikustea da horren bortitza, ai baina zeinote da aldatzeko giltza. Gu biok eztabaidan alperrik gabiltza, bion tarteko hori delako bizitza. Ta hemen bizi denak hori ondo
naizta mundua den hain, belztu hain basati. Badago zer egina, bada nora jaiki, ikusi behar zer egin, ta zer deseraiki. Ez geralako soilik ez urta haragi, deseraikitzen ez naiz azalduko nagi. Doinu tristetan ez nabil kantari, nik eutsi nahi nioke etorkizunari. Laurontzat gai bat jarriko dizuet, dakit koplatan edo egin dezazuen, segurona. Zuek Zaldibiko koruko laukide. Zeate, koruko laukide egun seinalatuetan kalera ateratzen zeatenak kantatzera. Zugane, ondo kantatzen dezu, badakizu gaina ondo kantatzen dezula, eta hori erakutsi nahi izaten dezu herritarren aurrean. Zu Julio, ahalegin egin arren, nabarmen desabinatzen dezu, baina ez zaizu bat ere inporta. Irazuk, letra bakar bat ere ez daki, baina hala ere apuntatu egiten da. Eta Garazik berriz, koruaren aitzakian, tabernan denbora gehiago pasatzen du kantari bat. Hirurogeita hamasei urte kunplituko ditut aurten. Dagoeneko ez zait inporta, nitaz zer pentsatzen duten. Sagardo pixkate kartzazue beharrezko ez alzan ba. Hemen ahotsa ez da berotzen, oxigenoa edan da. Ahots honekin nahiko nituzke belarri guztiak urtu. Julio jarri nere atzean eta pixka bat makurtu. Ez letra eta ez solfeorik, baina irtetzen da zerbait. Beti Santa Fa nahi izaten dut, Santa Fe ateratzen zait. Abildaderik baldin baneuka, hobe egin nahi nukenik. Baino ez pentsa bertsolariek, hobe egiten dutenik. Belarri txarra du giza joak, ezein barrezto ez dauka kulpa. Julio hori konpontzen da hemen, patxaranko hartuta. Repertorio klasiko baten, kaleak eta baleak. Ta honek oraindik ez du ikasi, ikusi mendizaleak. Ai letrarekin azeko merik, olako momentu txarrik. Julio zuk ere hobe zenuke, hau amutu bakarrik.
argi ikusten da olakoetan, dena da aktitudea. Ni deseroso nago zuekin, orain behian, orain goian. Igual izena eman behar dut Donostiko Orfeoia. Soton letra bat badaukat hemen, nahi nuke ondo xuxurla. Esaten dute kopla ederra Uzaldibin kantatu zula. Aber Julio zentratu zaite, estutzen doa ataka. Saiatzen denak lortu dezake, pixkanaka, pixkanaka. Bale, Julio, hobetzen zoaz, ulertzen goaz gu biok, eskez dakite, lehen edarira hauts pixka bat bota dio. Ai konpainia txarra hartuta Zaldibin zenbat masakre. Aldatu egin behar dut eta salbatu nazazu xapre. Azel nolako laukoristagu elkartu geranak bertan. Egunen baten irtengo gera Tolosako txapelketa. Zegit kuruko inorrengo dan hemen, omarkatuko aldigu hau serio gihartu. Binaka hartuko zaituet, Jesus Mari eta Ane kuruko kontu hauek albora utzita. Eta kasu honetan bikotea izango zeate, bikotea. Irazu gizona, ustez bada, aurrerakoia, ezkertiarra, progrea, genero kontuetan ere, ustez, saiatu da bere alegina egiten, baina badauka gauza bat barrenak jaten dizkiona, harremanean. Eta da, Ane Irazu baino altuagoa dela. Garaieraz, Ane Irazu baino altuagoa dela. Deseroso dago horrekin, ez zaio gustatzen jendeak horretaz ohartzea, baina gaur Jesus Mari erabaki dezu gai horri buruz Anerekin hitz egin behar dezula. Gizontasunaren dramak badauzkaba bere zabak, eta neronek ere baditut ezin eramanak. Zure alturaren planak jaten dizkit barrutanak. Parez pareko izan behar luke gure harremanak. Parez pareko izan behar luke gure harremanak. Sortzen dizut eklipsea eta ze odisea. Naiz eta ustez izan bazeran nere konplizea. Nere gana jeikitzea, ote handi sentitzea. Hain justu ere behar dena da deseraikitzea. Hain justu ere behar dena da deseraikitzea.
Egiten dizut kritika, azaldutako irrika, baina horrez gain zu ez zaitez hasi ondotik zirika. Desera ikitzen hasita, jartzagun lehenengo zita, eta berriro ez zaite ibili takoiak jantzita. Eta berriro ez zaite ibili takoiak jantzita. Ni aurkita zu ifrentzu eta biok ze kontsentsu. Azken aldiko izketaldia dijoa intentsu. Egin gabe estropezu, hain transgresore zaudezu. Ta nahi badezu nere takoia jantzi ditzakezu. Ta nahi badezu nere takoia jantzi ditzakezu. Odolkiak ordainetik, odoldudan orbainetik, ia oraindik gehi osatzen gerangu minetik. Ez gabiltzorren finetik, zorroztasun mingainetik, zure gustora sentitzen zera norbaiten gainetik. Zure gustora sentitzen zera norbaiten gainetik. Nik bizkarrean det karga, ni tximeleta zu larba. Eta agian hau aldatzeko badegu parada. Neretzako ez da traba eta zuretzat alaba. Iraultza izatekotan deserosoa da. Iraultza izatekotan deserosoa da. Desoroso iruditu eta baurrua zauritu, baino karreran ezote zera urruti abitu. Norbere neurrin kabitu, ta elkar guk ez zauritu. Ez gora ez bera ez inote da parean gelditu. Ez gora ez bera ez inote da parean gelditu. Feminismoa ze credo sortzen du nahiko enredo. Eta gu biok saiatzen gera hortan egunero. Ni naiz zure jabego, ta aldatzea espero. Gu parez pare gelditzen gera eseri ezkero. Gu parez pare gelditzen gera eseri ezkero. Eseriz lasaitasuna, sofan etortzen zaiguna, ta etzateko unea ere desente urruna. Mingaina jaluze juna, lehortu zaigu garuna. Ez dakit zertan oinarritzen dan gure maitasuna. Ez dakit
Maitasunaren ubera ez da traba altuera. Bizitzan zehar maitalekin beti kontu bera. Baina guazen esertzera eta elkar laguntzera. Ze honi hitzak jarri dizkion lehenengoa zera. Ze honi hitzak jarri dizkion lehenengoa zera. Saioa amaitzen aurretik Julio bakarka kantatzeko gai bat jarri nahi nizuke. Julio, badakitzu kirolzalea bazarela, biok ere sarri xamar zein izan dugu kirolari buruz, zuke ere zaletik, laritik baino gehiago edukiko duzu, ziurrenik. Eta banibilkin gai bat, aurtengo udara ezkeo, aurtengo olimpiadak ezkeo buruan eta aprobetxatu nahi nuke jartzeko. Eta da Basque Team irudi horrena. Basque Teamen web horrian sartu eta honako definizioa jartzen du. 2007an sortua, Basque Teamen interes orokorreko xedea da baliabideak ematea euskal kirolari ez profesionalei. Nazioarteko goi mailako lehiaketetan parte har dezaten. Nik bi izartxo enantxiko nizkioke, ea zeiru egiten zaizun, bata da euskal kirolariren ondoren hots ulerbedi Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako kirolariak. Eta bestean nazioarteko goi mailako lehiaketetan parte har dezaten izartxoa hots ulerbedi Espainia ordezkatuz. Euskal talde horretan zuk zenion Basque Team, Naparrok ezin dugu naita ere ekin, baina esan zaldibi ta egiz hitz egin. Nortzegono hartuta egia horrekin. Naparra naizenez ni, ta naparte moson. Berso batzuk kantatu, nahi nituzke gozon. Aizu Gipuzkoarra, zu euskaldun goxon. Ta naparrak ez dira ez euskaldun oson. Irudipena daukat, ordea aspaldi. Euskara zela abe, gizaldiz gizaldi. Baina izen bat lege eta politikari. Barruraino ez altzaigu, etorri Euskadi. Ta soziedade hontan, nago igerria. Gaur ni naiz lehen naparra, euskaldun erdia. Baina alare lasai, ta hartu neurria. Paretan behintzat jartzen, du Euskal Herria.
Ez da soilik Naparro, zeren herrialden. Honetan dakidala guzazpi lurralden. Ta bersotan zehar nik alderik alden. Aldelain nuke nahi, aztu iparralden. Ta orain bigarren gaira, egintzadan jira. Jarri baitidazu bi puntaz sokatira. Kirolan aitzakian, egia hori da. Errexegi lerratzen gara Espainira. Askotan entzuten dut ta ez nago ahaztuta. Nik kirolariren bat dut kritikatuta. Ta beste aldekoak non jartzen dun lupa. Beti erantzuten dit, ez da bere kulpa. Berak ez du nahi baino Julio maitea. Kirola egin nahi duta ohar zaitea. Nik erantzuten diot aldatuz jitea. Hain zaila ote da ba, uko egitea. Baina listoia eten behar dut kantua. Bestela bihurtuko da meza santua. Ongi etorria da zuk proposatua. Uste dut emandula, zertaz hausnartua. Ongi